Euskal Alderdi Jeltzaleak azken urteotan Osakidetzan egin duen kudeaketak eskarra salatu nahi dugu Euskadiko Alderdi Sozialistaren laguntza konplitzaiekin. Kudeaketa negargarri horrek ia jasanezina den egoera batera eraman du Vitoria-Gasteiz hiria. Etengabeko arretagune bat baino ez da geratzen hiri osorako eguneko ordutegian. Bilbon eta Donostian berriz mota horretako hainbat puntu dituzte auzo desberdinak banatuta, eta horrek lagundu du Txagorritxu ospitaleko larrialdien flusua eta saturazioa areagotzen. Ez da onargarria ospitaleko larrialdietan jendeak ordu luzez itxaron behar izatea, larrialdi ambulatorioak ixten eta murrizten diren bitartean. Sumarrek egoera hori irautzeko konpromisoa hartzen du, auzoetako etengabeko hurbiltasuneko arretaguneen aldeko apustua eginez. Horretarako San Martingo punto de atención continuada eta Santiago ospitaleko larrialdeak berriro ireki behar dira, baita Olagibelgoko ere ordutegiak luzatu ere.